Zer da gurasoen hezkuntza inplikazioa? Askotan definitzen ahalegintzen den terminua da, eta autore danak bat atoz dimentsio anitzeko konstruktu bat dela. 3 dimentsioi ematen diogu garrantzia. Lehendabizikoa izango litzateke gurasoen eta irakasleen arteko harremana. Bigarren dimentsioa izango litzateke gurasoen inplikazioa etxeko ikastegi giroan. Ikaste giro hori ulertuta gurasoek eta umek elkarrekin ekintzak egitea. Eta 3. dimentsioa izango litzateke gurasoen inplikazioa eskolako jardueretan. Garrantzitsuena eskolako parte hartze horren barruan izango litzateke gurasoek eskolako erabakietan eta ebaluazioan parte hartzea. Orduan, nola sustatu dezakegu gurasoen parte hartzea? Ze estrategia aurrera eraman ahal ditugu hori danetan eragiteko? Ikasturte hasieran garrantzitsua da lehendabizi gurasoei adieraztea guretzat komunikazio hori eta haiekin elkarrizketak izatea, haiekin adostasunetara heltzea benetan garrantzitsua dela, eta bigarrena izango litzateke hainbat estrategia edo hainbat teknika haiekin partekatzea. Azkeneko estrategia izango litzateke komunitatean dauden eragile desberdinak arakatzea, horiek ondo ezagutzea, eta aztertzea komunitateko eragile bakoitzak zertan lagundu aldigun edo ze baliabide eskaini aldigun. Gurasoen hezkuntza inplikazioa garatu daiteken konpetentzia bat dela badakigu humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean. Horregatik ahalegindu egiten gara haur-hezkuntza eta lehen hezkuntzako graduetan ikasleak hortaz kontzientzia hartzen eta estrategia batzuk bereganatu dezaten, eta aldi berean hainbat ikerketa baditugu martxan estrategietan hobeto sakontzeko eta jakiteko ikastetxe bakoitzetan zein estrategia dan benetan esanguratsua eta eraginkorra, eta horiek beste ikastetxe batzuetara zabaltzeko.